Egun on denoi hau da giroa, hau ez da ezuskeria, naiz eta fresko egiten duela, gaurkoan izan egia. Jartzen bezain bizi aurpegia, denon artean irrintzi baten, azpedi sorginkeria. Gau eta egun euskaraz bizi nahi dut, ta gauza bera egin dezakezu zuk. Euskaraz bizi nahi dut goizean goizik, ez da amespa miren nahi ala baizik. Etxean kalean, lanean lagun artean, mendira joatean, eta oean sartzean. Marilogorretako jaialdia berez hasi zen planteatzen frankismo garaian, errepresioa zela eta euskaltzaleek erabaki zuten izan zen izkutuan euskal jairen bat egitea, eskualdeko jendea batzeko eta haien euskal kontuak eta euskarari lotutako jarduerak burutzeko. Lortu dugu sortzea plangintza bat, 2 asteburukoa, non biltzen ditugun jarduerak, adibidez, herri kirolak, bizikleta martxa, dantza plazak, baskariak, Marilogorretako jaialdia eta holako kontuak. Baina ez dugu lortzen orain sustrai horiek hemen zigoitan finkatzea, aurrek oraindik hitz egiten dute erderaz, guk bai, nagusiek bai. Orduan gure helburuak dira berriro zigoitea euskaldun petoa bihurtzea eta euskara bultatzea eta euskal kultura sustatzea. Eta honekin nahi dute deia luzatu zigoitiko eta eskualdeko gazte guztiei animatzeko urren urteko biletara juteko, horrela denok apur bat emanez lortuko dugu ekimena hau indartzen eta sustatzen.